Kaixo, ni Heidi Lamar naiz eta 1940ko azaroaren 9an jaio nintzen. Eta 2000ko urtarrilaren 19an hil zen. Heidi Lamarren egiazko izena Edwin Eva Maria Kiesler zen. Austrian jaio zen, familia judu baten barnean. 16 urterekin ingenieritza ikasten hasi nintzen. Baina 3 urte geroago ikasketak utzi zituen. 1933an antzerki munduan sartu zen, Max Reinhardt zuzendariaren ikasle. 1937an lehen firma egin zuen, Gustav Machatí. Film komertzial batean emakume bat biluzik agertzen lehen aldia zen. 29 filmetan lan egin zuen guztira. Ez zituen gustuko jaiak, eta ez zuen inoiz, ez ere datu. Bere demora pasarik gustukoena gauzak asmatzea zen. Hollywoodera iritsi nintzenean munduko emakumerik ederrena gisara promozionatu ninduten, eta filmatu ari nintzen. Baina filmatzen ari ezen tarteetan etxean zegoen buru belarri, paper eta maketa artean. Aririk gabeko komunikazio sistema berri bat sortu nahi zuen. Helburu bat garbi zeukan, aliatuei laguntzea nazierei aurre egiten. Thank you.